egin dugu, bide honetik goaz, benetan, bide honetik goaz, eta udal horretan ere lortuko dugu. Ikusteko dago zer gertatuko den, baina seguru nago, eta esaten genuen bezala lortuko dugula. Eskerrak eman diot bereziki denbora gaurko egunean bozkatu gaituen jende guztiari. Emaitza historikoa dira, emaitza izugarria dira. Eskerrak eman nahi diot Bildu proiektua, behin eta berriro esan dut, Bildu proiektua posible egin duen gizon emakume guztioi. Asmatu egin da, asmatu egin dugu, herriaren gana iritsi gara. Herriak ulertu du, Bildu gobernatzen duela politika egiteko beste modu bat. Badagoela beste modu bat, eta Bildu hori dela, politika egiteko beste modu bat. Eskerrak lanean egituen jende guztiari. Aurreko ostiralan esan nuen, mugimenduak dakan gauzarik onena bere kapital humanoa dela. Izugarrizko kapital humanoa dakago, izugarrizko. Eta seguro nago kapital humano horrekin lortuko dugula. Gure burua lortuko dugula. Baina ez zer bukatu. Gaur emaitza historikoa ditugu, baina emaitza hundiagoak behar ditugu. Hemen irautza bat azten da. Hemen lehenengo bozka ditugu eta hemen ikusten da gehiengo sozialoa dagoela, oso zabala. Bilduen inguruan biltzen dena. Baina hemen dena azten da, ez da zer bukatzen. Dena azteko dago. Honek eskatuko duena gobernatzea. Eta gobernatuko du toki askoetan. Eta eskatuko duena da arduraz jokatzea. Burua ez galtzea, herriarekin kontaktua ez galtzea, bertan jarraitzea, baina bereziki beti helburu batekin, gu gehiagora doaz. Hemen gehiago zabala behar ditugu, guk independentzia lortu behar dugu. Eta independentzia lortzeko izugarrizko gehiagoak behar ditugu Euskal Herrian. Eta seguru nago, bide honetatik lortuko dugula. Indar hegemonikoa bihurtuko garen Euskal Herrian. Beraz, besterik ez, gauza asko ez dago esateko, izugarrizko poza dagoela, eskerrik asko zure guztioi, gutxitan baino aspaldi ez genuela horrelako plaza bat ikusten hauteskunde batzuen emaitzak ospatzeko, eta ziur egon udala lortuko dugula. Lortuko dugu, orain arte. Eta ziur egon ez dugula iparra galduko. Botereak ez zaituela iparra galtzen utziko. Hor jarraituko dugula eta gure proiektu bera mantenduko dugula. Mantenduko dugu orain arte identifikatu gaituena, gizarte mugimendua gara. Gizarte mugimendua gara. Hora Euskal Herria askatuta. Bueno, sorpresatxo bat. Hau kosetxa propia da, orduan nuke nahi inor, hemen atzean dagoen inor, bertan vinkulatuta sentitzen. Nahi duena sentitu bat sentitzen da, eta nahi dut, abesti bat kantatuko dut. Vale.
Io